Kaixo eta ongi etorri, egun berri batera, gaur urriak 24, asteartea da eta bi elkarrizketa izanen ditugu. Batetik, ohikoa denez, gure kolaboratzaileetako bat, Patxi Urrutia, hemen egonen da, aktualitateaz hitz egiteko, eta bestetik Fernando Abustegirekin hitz eginen dugu Baztango alkatearekin. Baztango Elizondon zehazki badago zaharretxe bat eta badaude hainbat gatazka enpresa publiko batek egoitza hori zuzentzeko. Eta zehazki zaintza lanak Baztan merkataritza sozietateak kudeatuko du zehazki Francisco Joaquin Iriarte adinekoen egoitza azaroaren batetik aurrera teorikoki, baina Fernandok kontatuko digu ea praktikoki zer den gertatzen dena. Baina beti bezala elkarrizketak baino lehen goazen betiko dukiarekin. Goazen orain gaurko efemeridekin. Gaurko egun batean, baina 1917an, Errusian komite iraultzaile boltxebikea sortu zen Leninen gidaritzapean. Urte batzuk geroago, 1929an, ostegun beltza New Yorkeko burtsako crash hasi zen, eta segidan etorriko den depresio handia. Egun berean, baina 1945an, Nazio Batuen gutuna berretsi zuten Ameriketako Estatu Batuek, Sobietar Errepublika Sozialisten Batasunak, Erresuma Batuak, Frantziak eta Txinako Herri Errepublikak. Nazio Batuen erakundea sortu zen horrela. Eta bukatzeko 1970an Salvador Allende sozialista Txileko presidentea izendatu zuten. Ikusiko dugu aste honetako agenda. Asteartean emakumeen hiria ibilaldi gidatua. Emakumeen hiria ibilaldi gidatua antolatu du Zaldiko Maldiko elkarteak urrian historia solasbide zikloan barne. Ana Diez de Eure historialariak egingo du bisita. Historian anonimoak beti emakumeak izan da, ibilaldi honetan ahanzturarik berreskuratuko ditugu, Iruñeko historioan garrantzia izan duten hainbat. Artzapezpiku plazatik abiatuta arratsaldeko 5:00. Asteazkenean Belarriko Kilkerrak liburuaren aurkezpena. Fernando Reik gidatuta, Uxue Alberdi eta Begoña Durruti liburuaren egileek Belarriko Kilkerrak aurkeztuko dute. Arratsaldeko 7:00 Karrikirin. Ostegunean batetik literarte txiki. Brif Braf Bruf jaialdiaren barruan literarte txiki tailerra eskainiko du Izaskun Mujikak. Arratsaldeko 5:00 7:00 bitartean izango da Txantreako liburutegi publikoan. Haurrentzako sorkuntza tailerra da eta Iani Rodariren ipuinaren irakurketarekin hasi eta jolasaren bitartez eta irudimena aske utziz ipuin berri baten oinarria sortzeko elkarlanean arituko dira. 8 urte bitarteko haurrentzat. Bestetik ipuin kontalaria Kamixi Baiarekin. Kamixi Bai saioa Isabel Salcedok kontatua. 4 urtetik gorako haurrentzat sarrera librearekin. Jarraian irakurle taldea, Kristalezko begi bat. Emakume baten mintzoa adituko duzu liburua zabaltzeaz batera. Begi bat galdu nuen nerabezaroan. Minbiziz hil zitzaidan ama. Dibortziatua naiz eta seme bat daukat. Lantokian kontua eskatu nuen iaz, horrela hasten da Miren Agur mea beren Kristalezko begi bat liburua. Eta hura izango dute eztabaidagai irakurle taldean. Arratsaldeko 7:00 Fertxu Izquierdo idazleak gidatuta. Bukatzeko Arkanbele kantak. Zibibos kondestablearen areto nagusian 7:30. Euskarazko errezitaldia. Arkanbele kantak hitza, musika eta irudia. Mikel Taberna, Joseba Irazoki eta Oier Fuentesekin. Ostiralean batetik antzerkia. Zeozertan dabil, baina ez dakit zertan. Nafarroko antzerki eskolan 7:00. 3 lagun elkarri galdezka. Gu familia bat gara? Antzeslana hasi eta ikusleak ez du argi izango zein den 3 pertsonaien arteko harremana, baina berekintzen arira joango da deskubritzen 3ko honek ezkutatzen duena. Bestetik eresia Lurrarin bekizu, ama. Gure ama hilda, kantu bat, dantza bat, erritu bat, lore bat eskaini nahiko nioke. Hildakoei gorazarre egiteko abesten ziren bertsoak dira eresiak, baina nik jada ez dut kanturik hildako ama agurtzeko. Maite dugunaren eriotza datorranean, zer egin, Oier Zunigak ekintza eszenikoa bera dolu erritu kolektibo bilakatzen du. Arratsaldeko 8:00 Zizurreko kulturretxean, sarrerak 6 eurotan. Igandean La Pamplonesa sari solidarioak. La Pamplonesaren sari solidarioen kontzertuan haziak eta zaporeak erakundeak sarituko dituzte.
Haien lana saritzaz gain, indartzeko xedez, kontzertuan lotzen den dirua bere osotasunean saritutako bi erakundek jasoko dute. Ikuskizunean bertan, La Pamplonesarekin batera, hainbat gonbidatu igoko dira Ogoltzara. Haien artean, Enrique Villarreal Eldrogaz eta Ibilbedi taldeko Ibai Osinaga eta Amets Aranguren. Sarrerak Gaiarren zein webgunean eskuratu daitezke 12 euroren truke. Ikusi dezagun gaurko egunkarieko azalek zer dioten. Diario de Noticiasen titular nagusian, Europar Batasunak bikoiztu egiten ditu laguntzak, Europako sektore eolikoa erorez dadin. Siemens Gamesa, Nordes, Acciona eta Vestas fabrikatzaileei laguntzeko aurrekontua 1.400 milioiraino igo ditu. Enkanteen diseinua hobetzen du. Argazki nagusian, Ayerdi sailburuak mahats milketaren aurtengo azken razintoa moztu du Herriberrin. Titularrean, Nafarroak mahats bilketa goiztiarrari amaiera ematen dio. 56 milioi kilo mahats bildu dira. 2022an baino lau gutxiago. Lehorteak, bero boladak eta ekaitzak direla eta. Eskuinean batetik Hamasek beste bi emakume askatu ditu arrazoi humanitarioengatik. Europar Batasuneko 27ak negoziatzen ari dira etenaldi humanitario bat eskatzeko. Bestetik Nafarroak bigarren alarma egoeraren isun guztiak ezeztatu ditu. Jarraian, iktusaren prebentzio kanpaina, herritarren 60%ak ez baitaki antzematen. Bukatzeko Sergio Massa peronistak 1000 ultrari erabazi dio, lehenengo itzulian Argentinan. Futbolean, 10 partida berezi Osasunaren 103 urteetan. Gaur urteak betetzen dituen taldeak ere partidak jokatu ditu bere historia txikiarekin. Diario de Navarrako titular nagusian, iktusaren 80% ohitura osasungarriekin prebenitu daiteke. Nafarroan 1250 pertsonari eragiten die urtean, gero eta emakume gazte gehiagori. Argazki nagusian, Bilabes elektriko berria, Iruñeko Takonera kaleko geltokian, San Lorenzo elizaren parean. Izenburuan, Bilabes elektrikoen sorrera berria. Eskualdeko hirigarraioak 6 autobus elektriko estreinatu zituen 2019an. Orain, tranbia itxurako ibilgailu bat sartu du 20tik lehena. Eskuineko berrietan batetik, AEBek Gazaren aurkako erasoaldia atzeratzeko eskatu dio Israeli. Armadaren eta Netanyahuren arteko tentsioa zerrendaren inbasioaren atzerapenagatik. Bestetik, gobernuko kideek botere gehiago ematen diote bilduri legebiltzarrean. Erregionalistei 7 presidentzia kentzearen ondorioa da. Bukatzeko, Europak enkante eolikoak simplifikatuko ditu fabrikatzaileei laguntzeko. Neurriak Siemens Gamesaren krisi egoera arindu lezake. Garako titularrean, Petronorrek erraustegietako hondakin arriskutsuak prozesatu nahi ditu. Petrolio enpresak planta berri bat sortu nahi du Bilboko portuan. Erraustegietako arrautsak eta zepak, material arriskututzat jotakoak, oraindik kalifikatu gabeko beste hondakin bihurtzeko. Politikan EAJak, EH Bilduk eta PSek suhiltzaileen lege berria adostu dute EAen. Kirolean, Urtzi Abanzabalegi errugbi jokalarioia hilda lan istripuan. Eskuinean, sindikatuen aurkako diskurtsoa gogortu du Inigo Urkulluk. Araba, Bizkai eta Gipuzkoako sektore publikoko sindikatuek deitutako lehen greba eguna izanen dute bihar. Argazki nagusian, presio eta eskaeretatikat, Israelek Gazari erasotzen jarraitzen du. Antoni Guterres, NBko idazkari nagusiak, Benjamin Netanyahu Israelko lehen ministroa, telefonoan noiz jarriko zain jarraitzen du. Europar Batasunak Tel Avivi etenaldi humanitario bat eskatuko ote dion beldur baita. Eskuineko berrietan, batetik, Martin Aramendi UEMako presidenteak dio, jarraituko dugu, ez ditugu inoren eskubideak urratzen. Bukatzeko iragarpen guztien kontra, Massa peronistak irabazi du hauteskundeen lehen itzulia Argentinan. Berrian argazki nagusian, Sergio Massa lehen itzuliko garaipena ospatzen Buenos Airesen. Titularrean, eskuinaren botoen arrantza hasi da Argentinan. Sergio Massa ekonomia ministroak irabazi du presidentetzarako hauteskundeen lehen itzulian, bozen 37%rekin. Javier Milei ultraeskuindarra izanen da aurkari bigarrenean 30%rekin, eta lehiatik kanpo gelditu da Patricia Bullrich kontserbadorea. Bean, EH Bilduk suhiltzaileen legea babestuko du, EAJarekin eta PSerekin adostuta.
Bestetik langile publikoak grebarako prest. Araba, Bizkai eta Gipuzkoan sektore publiko guztian deitu dute lanuztea biharko. Jarraian, hainbat homosexual hiltzea egotzi dioten gizonaren aurkako lehen epaiketa abian da Bilbon. Beko argazkian, Gazairiko karrika bat bombardaketek suntsituta atzo. Israel erasoak gortzen. Bukatzeko, Katarroaren aurkako 6 botika ezartzeko aholkatu du Frantziako sendagaien agentziak. Buruko dolkolpeak eta bihotzekoak eragin ditzaketela ohartarazi dute. Amaitzeko Euskal Herria Irratiko berri nagusian, obesitateari aurre hartzeko 200 adin txikikoren elikadura aztertuko du Nafarroak. 3 urteko 200 haurren elikadura aztertuko du Nafarroko gobernuak datozen hilabetetan. Elikume programaren bitartez, obesitateari aurre egiteko umeek dituzten jateko ohiturak ikertuko dituzte. Izan ere, haurretan eraben 60%ak loditasuna edo obesitatea dituzte. Iruñerriko haurreskoletako ikasleen otorduak ikusiko dituzte. Beste berrian, babes ekonomikoa eta finantziarioa iritsiko zaio Siemens Gamesari Europatik. Europako batzordeak diru laguntza sorta bideratuko du energia eolikoa ekoizten duten sektoreak auspotzeko. Gaur aurkeztuko du Europar Batasunak 20 orrialdeko plana energia berriztagarria ekoizten dutenei 1.400 milioi euroko laguntzak bideratzeko eta enkanteen diseinua hobetzeko. Siemens Gamesa enpresak iragan astean ohartarazi zuen, kinka larrian zegoela eta berehalako babesa galdegin zuen. Europatik iritsi daitekeen diruak egoera bidera dezaketela uste dute langileek. Bukatzeko, emakumeen hiria ibilaldi gidatu antolatu du gaur Zaldiko Maldikok. Arratsaldeko 5etan, Artzapezpiku plazatik abiatuko da bisita. Ana Diez de Ure izanen da Iruñeko historiako emakumeak berreskuratzearen arduraduna ibilbidean zehar. Gaurko eta biharko eguraldia entzun dezagun orain. Arratsalderako hego-mendebaldeko haizea zakartuz eta hodeiak ugarituz joanen dira. Goizean ostarte zabalak nagusituko dira eta haizea indartuz joanen da. Hala arratsaldean zakar joko du, batez ere haizelekuetan eta fronte bati loturiko deitza bultzatuko du. Hodeiak ugarituko dira, baina euri gutxi egingo du, han hemenka zaparrada txikiren bat botako du. Temperatura maksimoak atzoko balio berdintsuetan geldituko dira, 15 eta 20 gradu artean. Bihar goizean giro argiagoa, arratsalderako ilunduz. Goizean zehar hodeiguneak ugarituz joanen dira eta arratsaldean zerua lainotuta geldituko da. Hodeitza horrek han hemenka euri pixka bat utz dezake, batez ere kostaldean. Hego-mendebaldeko haizea bizi samar ibiliko da, eta temperatura minimoak koska pare bat gorago geldituko dira, eta maksimoak aurreko eguneko balio berdintsuenetan. Kaixo eta ongi etorri gaurko lehenengo elkarrizketara, oraingoan gure ohiko kolaboratzaileetakoa daukagu gurekin, Patxi Urrutia. Arratsaldeon, Patxi, eta ongi etorri. Baita zuri ere, eta mil esker. Gaur hitz eginen dugu, eta asteetan zehar nik uste hitz eginen dugula Palestinan eta Israelen arteko gatazka, ez? Gerraren artekoan. Zer komentatu dezaku honen inguruan? Hameka gauz, baina denak txarrak, okerrak, ilunak, etorkizunik gabekoak, miserableak, pandana bat bilatzeralko genuke hori duen apaitere definitzeko, ez? Ikeragarriko zerbait gertatzen ari da, gaurko egunean hainbertze bitarteko izan jendea denen artean ongi konpontzeko, dagoen ondasuna denendako iristen da, denak ongi bizitzeko iristen badare, banaketa hori egiteko, horiek ikeragarriek izan ditugu jendea, kulturalizatzeko aukera guztiak hor ditu, inbertze jende gaten da gaurko egunean unibertsitatera. Badaude kristoen eskaintza pila bizitza duin elegante bat eramateko, eta gertatzen ari gara momentu miserabaletaneko bat bizitzen ari garela. Ez du nahi bestetan horrelakoi gertatu ez denik, baina bai eran dezakegu horrelako bitarteko pila izanik, horrelako egoera batean hori berria da, zergatik, telebistaz ari zaizkigu erakusten, telebisten bitartez, zenolako sarraskiak egiten ari diren, zenolako kusten ditugu jendeak, gurasoak, umeak, hilak eramaten besotan, da ikeragarria, eta horren inguruan, jendeak bakarrik edo, gure agintari politikoak,
gehien eskuina eta bai so ere bai, koldarrak beraiek ari diren horapaitere babesten hoi, beren isiltasunarekin, zerengatik ez dira usartzen salatzera Israel egiten ari dena, eta hor argi dugu Israeldarrak zer egiten ari diren, argi dago nola diren jende hiltzen, zakurrak balira baino gutio balio duten jendeen itxura ematen digute, nik uste dut hau ikaragarria da, hau nuen inoiz pensatuko nire bizitzan horrelako zerbait bizitu beharko genuela, porque, bueno, pues gerrak badire, baina dire bi aldete, baina horrelako bat denei zulo batean sartu eta hor tiroka garbitzean, gehien bat umeak, emakumeak, xaharrak, denak hoi egitea, nik uste dut, ez dakit. Ez dut hitzik hoi definitzeko, baina erabat kezkatua zeren nora diritsiko gara, gero hainbertze diskurso egiten dituzte. Estatu Espainiarrian ere, ez dira usartzen, salatzen eratera, ze pasten ari dira, eta bueno, pues hori dire, ekidistantzia bat egiten, batekin eta bertzekin, eta denek badakigu, denek jendeak, herriak badaki gainera hori falsuak ezurre dela, hor ikusi nor atratzen den kalera, milaka eta milaka daude, biztanle daude hor, baina politikariek iges egiten, eta baina gezurra sartzen, jendea jakin ez dezan zer pasten ari den, ez nahasten ongi informazioa, eta bueno, pues, beste batzu salatuz, nolabait ere gurea, edo gaizki egindakoa gordetzeko. Ikaragarria egoera oso zaila, eta bueno, azken finean pensatu beharko dugu, gizarte ze demonio garen mundunten, ze hostia egiten dugun hemen, baina horrelako zerbait, eta beti gara Europarrak gerrak egin, beti edertze herrialde batzutan, beti pobrea galtzen, kasunten arabiarrak, eta hauxe da daukagun errealitatea, gogorra. Zergatik ez dira ausartzen? Bueno, Israel da, Amerikarre babestu dute Israel, eta hemen denek dire, Amerikarren mutil edo neskame, beraien zerbitzura daude. Eta hoxe da pasten dena, eta ezin dute beraiekin harreman txarrik izan, eta ez du importa zer arrazoi, ze filosofia, ze etika, deus ez du importa. Bakarrik importu, gu hauekin izango ditugu, aukera hobeak, baina ze demonio, zenbat milaka eta milioika jende atratzen ari diren kalera, eta hoien kontra lehendakariak ari dira, dena berdin egiten dute, batzuk eta bertze, biek antzeko parezido. Bizazu, palestinarrei orain dela egun urtek botazieten beraien herritik, eta oraindik ez dire bultatu, ez dire itzuli. Eta geroztik, sarraski guzia pairatu behar izan dituzte. Bazuten lur eremu bat bizitzeko, hoi ere pixkanaka kenduz, gaurko egoerara iritsi dira. Dena kontra dute, eta alata guztiz ere hoien kontra baina. Bai, zer, hauek hiltzen dutenak ere gaizkila dire baina. Baina hemen kontutan hartu behar da, zer gertatzen ari da, herri bat dela, badara mazkitela, egun urte inguratuak, inolako aukerarik ez jateko, ez bizitzeko, ez deus egiteko ere, esklabua bezala daudela, eta horiek denak salatu beharrean hor nahasi gauza poliki berriz ere egoera hori mantendu dadin, eta beti aurrera atera direna, beti trampak egin dituztenak, berriz ere trampetan segitzeko. Hala ere, bidaliztuten nolabaiteko laguntza, ez, gutxi bat, Rafako gune horretatik, ez? Bai, hori da, adibidez zuri ogi apur bat ematen badizute ere, aste bat zuiateko, ez? Miseri txik bat, gainera kamion bat Euskal Herriko bat zegoen. Olan oren kamionan nabari zen hor, hango zerrendan zegoela, ez? Baina, hori deus ez da, zerrengatik hor egin beharko zena, eta gainera horiek bere herrian daude, eta bereiek erabakitzeko beren eskubide izan behar dute, eta gertze gauza bat ere argi utzi nahi dut, eta azken finean injustiziak handik hemendik salto egiten dute, ezin delakoz beti azpian egon, eta momentu batean denak aspertzen gara. Saharan, horrelako zerbait ere gerta daiteke, boleto guzia bat dituzte, eta arrazoiak ere bai, baina ze demonioari dire, begira Frantzia, Amerika, Estatu Espainiarra, denak babesten, Marruekos babesten, injustizia babesten, eta orai ez dute userten, gero zerbait pasten marime da, violentuak izango dire Sahararrak. Eta horiek ere, beren etxetik, beren eremutik, beren aberastasunak kendu egin dizkiete. Ez da zer pasten, baina hau zer da?
ausartu behar dugu horrelako gauza salatzera. Salatu egin behar dugu egiten dituzten estakeri guztiak. Eta hori behar du izan norabait ere gure kezka eta gure gehien mugitzen gaituen arrazoia gauza zerbait egitera eta justizia aldarrikatzera mundunten. Eta adibidez, hemengo politikaria Sánchez, zer dio? Nor? Sánchezek adibidez. Santz? Sánchez. Sánchez. Pues Sánchez horaide garbitu nahirik, simpatikoa egin nahirik, ez? Handik hemendik irrifartzu, ez da izer, adierazpen batzuk segun nolako mobidak, claro, azkenean, orai, Sánchez, eta gero atzerriko ministro hori dela, hori ere zuekoa dena, orai dire, jolasten nola baitere, gehien bat kusi zutele jendea nola atraden kalera, horri pixket izitu egin dire. Baina hauek ere morroia dire, Amerikarren morroia dire. Zeren gateko lehenbiziko momentutik egin behar zuen, harremanak moztu. Hor duintasuna, baina ikaragarria dena da, gainera, izan den, salatu duen ministra bakarra izan da Estatu Espainiarrakoa. Hau salatu duen ministra bakarra, eta zenbat ministro eta badiren da izan diren, Europan. Baina, denek nahi dute, batekin eta bertzekin ongi egon, irakutsi beraie pazifista direla, ez dire sobera usertzen, porque israeldarrak igual asertuko zaizkigu. Baina, zenbat jende hil behar da hemen, holako zerbait ikusteko hospital baten kontra bomba bat botatzea 500 hildakoekin. Baina, zertaz ari gara? Osea, irudi oso larriak, ez, ikusi ditugu. Irudia ikaragarria, baina egunero. Hor dagoen realitatearen ispilua. Ez da zer asmatutako pelikula bat egiteko bilatutako ingurugiro bat, edo prestatutako ingurugiro bat. Hori dago, eguneroko errealitatea zer den, nola den. Eta adibidez, kazetariek nola ikusten duzu haien jarrera? Gai hau jorratzen. Kazetariek ere denetei badago leku guztietan bezala, baina 10 edo 12 bat zeuden hildako, horietei 8 ziren palestinarrak. Gehien bat, bi esteinokoak, baina gehiengo handia zen bertako kazetaria. Zer basten da, bertako izateagatik edo hiltzen dituztelakotz, edo beraiek informazio eske gaten direla, bertze legutara gaten ez direnak, edo ez da izer, baina dena den hor ere badago nabari da duintasunik eragarri, eta hor badabebil gainera badire kazetariak erratzen dutena beraien lana dela salatzea zer gertatzen ari da, eta beraiek hortan segituko dutela. Nola maituko da hau? Hoixen galdera, hoi bai galdera, pues ez dakigu nola dena den oso gaizki bukatuko da, zerengatik hor ikusten duzu jendea. Atzo Andre bat agazetzen eran ez grabatu, eta igorri mundura irakusi dezatera nola biziaren, hau dago nik duena. Zer du, lau harripuske, inbertzen boraren buruen lau harripuske, umeak hildakoak denak hor, eske niri solastea gogorra egiten zaitzeren, hainbertze urtez errandugu balorea nahi izan ditugu defendatu, eta deusez bakarrik, jende batzuin atzetik beraien interesa defendatzeko nordan eta enjahu. Horrek zer du bihotzerrako, horrek plomoa izan du hor bihotzean izan beharrian aragi ezagit, gogorra. Ikusiko dugu, baino ez du itxura honik. Beraz, hitz eginen dugu orain galdutako etorkinen inguruan. Horre ere betiko arazoa dugu, eta maiz hemen gaia jorratu dugu behin-beina gaiagotan ez. Ze demonio pasten da, jendeak nahi duela hobek bizi, nahi duela jan, nahi duela ongi izan, eta ikusten dute inguruan badagoela beraiek gauza hauek eskuratzeko aukera. Eta hor dabiltza aldarrikatzen gauza hauek, eta lehen, ez dakit, baina gure Euskaldunen historian ere begiratzen badugu atzera, kusiko dugu zer demonio pasten den, ez? Hainbertze gure jendeak joan ziren mundu osoan zehar ogi bide bila, eta orduan ongi iduritzen zitzaigun, eta harro ginen, ez da oraino ganat, ez da zer eginat, ez da zer, horrei berriz, beraien kontra, beraiek sasire botan nahirik. Aldatu egin behar da gure filosofia, eta erran behar dugu mundu hau denena dela. Begirazazu, irraldarrak zer egin duten, beraiena
beraiek zautzen ez zuten lur batera gantziren bizitzera, eta hangoa bota zituzten. Osak, hemen ez dire etortzen guri hemendik botatzera, heldu dire, beraiek ere beren puska bat hemen edukitzera, eta hala eta guztiz ere, hor badirudi ez dakit. Ez dakit, hor gogorra egiten zaite, eta bueno, hemen gertatzen dena gainera orai da, bertze bide bat edeki dutela emigrantea nola baitere etorkinak, eta orai untziz, hierro irlara errez iristen direla. Eta, bueno, orai dire ehunka iristen egunero, eta, bueno, arazoren bat izanen da, zeren gatek, horiek ere behar dire, bueno, etxea eman behar zaie, bizimodua, bizirauteko aukera, ez dakigu zertan geldituko den, baina, bueno, arazo larri bat ere badago hor. Eta ez da gainera gure politikariei gehien kezkatzen dien arazoa konpontzerako orduan. Zeren gatek hor beharko ziren neurri oso forteak hartu, eta baina, bueno, momentuz behintzat badirudi ez dela hoi bilatzen dena. Behirazazu, orai, irri ematen dit orai, Argentinako hauteskundiak izan direla, eta ni etorkina izan nintzen denborean, erraten zen italiar 800.000 italiar bizi zirela Buenos Airesen. 800.000 hiri batean eta herrialdetik kanpo. Eta orai, la Meloni delako hoi, etorkinen kontra burubelarriari da borrokan. Baina momentuan ez, eta italiar agian izan da, ez zegoen gaizki ikusita. Baina, ez, karo, eske Europa intelektual, inteligente, modernoak, beraiek egiten dute filosofia zein den markatu, beraiek markatzen dute. Hori egiten dute. Zuek ez zate, deus, zuek ez zaitze hau konbeni, zuek ez da egitza bakizar, ez? Gogorra berriz ere nola jendeen eskubideak, nola persona guzien berdintasuna, nola elkar maite izatea, elkar errespetatuak izatea, pues horrek ez du deus balio. Bakarri balio du indarkeria, eta gainera indarkeria ongi oinarritua lurrean, jendea ongi zapaltzeko, eta inondik ere eskapatzera ez, bueno, pues gaza da nola baitere ikusten alden errealitate horren ispilua, ez? Irla bat, jendea zinguratue, poliziez, arma zinguratua, eta zuek kietu hementxe, eta ez dela ez egun honik erran portxakaso, eta guk aginduko dugu, guk gara listoak, guk eta edozein momentuten gainera, pixkanaka, botako zaitzugu itxasora. Eta itxasoni itoko zarete, behen eskerrak emango dizkiguzu ez, zerengatik guk gara oso listoak. Hoi da, Europar munduntako filosofia edo filosofien atzean dagoen praktika. Eta adibidez Hierron, zer nolako baliabideak dituzte etorkinoi? Oso batrez, baina nolapaitere beraiek eskapatzen dire beraien herrialdetik, bilatzen dutelakoz bertzen mundu bat, pensatzen dute hortik, atera beharko dituztela nolapaitere, Hierron ez dago lakoz, baldintza gogorrik hoien beharrei erantzuna emateko. Baina, bueno, pues, hor berriz ere, hor. Badago beste gai bat, enpresen inguruan, nik uste gaur konpontzen ari direla, ez dakit nola doan gaia, baina Siemens Gamesa, Nordex, enpresen inguruan aurrekontua handitu dutela, ez, edo? Bai, bueno, lehenguan agertu zen, oso egoera larrian zeudela Siemenseko langilea, zeren eta, bueno, iztera zetorrela enpresa, eta gainera, bueno, Euskal Herrian ere badituelako ze interes handiak eta zen olako etorkizuna izango zen hemengo langileentzat, ez? Azken finean, horrelako enpresa handiak eta krisia sartzen direlaik, beti eskema berbera da. Krisis total, galerak, eta ez da izerta bakizer. Estatuaren laguntzak, ongi bildu bertze dirua, eta, bueno, oraindik ere segituko dugu pixka bat, zerengatik realitatea pixketo bera egin du, eta nola laguntza batzuk izan ditugu, eta, bueno, bertze bueltatxo baten ebure, torriko gara berriz, diskurso berbera errepikatzera, ez? Eta gaur goizean kusi dutela, ekenik hor periodikoan bazetorrela, bazela ez da gobernuaren laguntzak, ez da inongo laguntzak, hori da. Behirazazu, inorrez datorri erratera datorren larun batean nola elektrizitatea igo behar den eguneko 150, enpresa handiak hemen gatoz gu dirua jartzera, horrelako kolpia ezain fortizateko.
zer demonio dela eta igo behar dute dator asteburu unten, ez da egun hauetai batean, egun talaro gehiago, egin behar dute baina, ze pasten da bada, elektrizitatea zer da, itxasuan runganatore berez karri berra, transporte luzea egin beharra, edo inbertze langile egon beharra, kartzen denak besotan hartute, kartzen unet, ez dut ulertzen, eta ni bezala pensatzen du jende arruntak ez dugule ulertzen. Baina, zer egin behar dute, zertan ari dire, zer nahi dute? Pues, ebatzi, baina zertaz? Eske lehen, gaur eginelek lan filosofia edo, bueno, ideia batzuk argiak genituen, ez? Zuk, hau hemendik aragaten bat zenun, eta han zerbait hona zelakot, pues garraioa behar zenuen ordaindu. Beharrezkoa zela, baina orai ez duzu, badituzu 40 kamion, hoi egiteko, baina zertan oinarritzen den gure lana, ez? Deustetan bakarrik espekulazioa. Espekulazioa eta espekulazioanet, eta berzerik ez du beharrik, jazta. Baina, adibidez, olioaren prezioarekin gertatu da berdina. Berdina. Hemen garestiagoa dago kanpon baino. Eta oino erraten aldute, olioa zikera jateko balio dute, baina inbertze gauz oraindik ere horiek ez dire beharrezkoak ez. Baina zertaz, bidezazu, bankoak irabazi, kobratu dute edo bildu dute eguneko 28 ganden urtean sasoi berean egindakoarekin konparatuz. Eguneko 28 gehiago balio du. Zer gehiago eman diote? Diamante gehiago jarri diozkate edo, ze demonio. Baina hori ala da, eta gero, zerbait egiten badute, eske, los empresarios ez dute onartzen olako igoera. Ez da izan, noiz hasi behar dugu zentzuz aritzen ere. Oiei etzai eman behar, oiek deusen truke, bakarrik espekulazioen truke. Eta zenbait politikarien kintratuta nahi biltzen dute beraientzako nahi duten guzia, ez? Eske, larria da ikustea, gainera, guk uste dugu zer nahi bagarrela, Europar mundu hontan, eta horiek zabaldu egiten dituko lako gauza, baina guk lotxatu egon beharko genuke zoko batean sartuta desagertuak eta utzi gazteak, utzi Afrikarra bizitzen, utzi hoiei, bere gauza behar ezazu, 5 estatu golpe izan dire, Afrikan azkeneko 2 hilabete hauetan. Ze pastu da? Bueno, pues, frantziarrak kanporatu dituztela, behala, lehenengo gauzera guzti dute, Frantziak zer erranduen. Frankofoniako parte baitziren estatu hauek, ez? Zein portzaiku guri estatu golpi hori? Zertako ez Europa sartzen den hor, zertako Europa ez dituzten beraiek bere kabuz konpontzeko? Zer ziren hor Frantz tropak herrialde horietan denetan? Zertazken duzuten alto volta, lehen alto volta orai berzi izena duen estatu hortan hor, 2 estatu golpe izan dituztela, Sangare, horko presidente, ezkerra, zintzoa, ona, demokrata, bi tiro mantzioten ez zuterako zizpilui nahi, ez zuten esanplu honen bat bere aurrean izan. Bueno, pues, hoi da gure egoera Europa aberatsunten. Eske, uste dut gaur oso ezker gabiltzala, oso ezkor gabiltzala, baina, errealitatea bezain ezkor, eta, oraikoan gainera oso larria da, zergatik Palestina hemendiko zurbil dago, oso hurbil dago, eta hor, ez dirudi gaia konpontzeko puntuan dagoela, alderantziz, eta hemen edo zen gauz gerta daiteke, eta gu ja ez gaude. Errateko hemen gurekin ez dagoela deus ere ez guk, etxeko gibeleko atean ditugu, horiek arazo horiek denak, eta konpondu behar ditugu, eta ez baditugu konpontzen, espero ez genuena edo uste ez genuena, gure gana iritsiko da. Izeten alko dugu, bai. Bai, estatu kolpekin jarraituz, Tejero, ez, agertu da zenbait gauza esaten, ez? Bai, Tejero izan zen gure jefe, jefe militarra, Guardia Zibilen buru, estatu golpean parte hartu zuena prestakuntzan eta ze gertatu zen? Orduen egin zuten animeleko filosofia, diskurso bat, gezur rutsa, gaur jakin den bezala, edo gaur erraten alden bezala, orduen ere zenbaitzuk salatu genuen. Zerraten genuen oidena falsukeri bat zela, beraiek antolatu ez zutela, armada zela horko buru, Tejero astopitoa zela eta nola aintzinatu zen bere kabuz, nahasi zitzaion zerbait, eta
Eta, bueno, eta ikusi ginuen parlamentu guztia, belaunikatuak, gordea, bankuegi belean, izituak, baina, bueno, dena izan zen erregea goraipatzeko. Errege mozkorroi goraipatzeko berriz ere, horren inguruan, denak historiak, hainpertze historia badaude asmatuak, eta horik eragarria zeren gatik, zugertzen duzu edo hori, bueno, 40 urte hauetan ez dute bertzeik ikesi. El reino salbó, erregea salbatu gintuen, eta erregea zen estatu golpearen buru. Eta berak baimena emana zuen. Eta zuek Mujika Herzogen bitartez ere emana zuen. Eta Leridan izan zuten bilera Mujika Herzog eta armada generalak prestatzeko, adosteko, eta inolako arazorik ez izateko estatu golpea emango zutelak. Horiek denak, hola pastu direta hemen, orain Tejero gainera egin ditu adierazpen batzuk, erranez, bueno, berak izorratu zuela, horko plan guztia berak izorratu zuela. Eta, bueno, pues hori bagainak egun berak egin zuela, berak ez, bera ez da inorra edo, baina bere mundukoi militarrek egin zutela estatu golpe bat, bakarrik gaizki planifikatu zuten, gehienak gaizki planifikatzen dituzten moduan, eta, bueno, pues hor da. Hoi da, polita da orai ikusteko, eta gehien bat beharrezkoa ongi zabaltzeko eta ongi esplikatzeko jende guztiei, nola engainatzen gaituzten. Zenbat falsukeri dagoen gaur erraten dutenak podoretik, ez du zer ikustekorik errealitateak erakusten gaituenarekin. Hor, hainbertze gauz baditugu ikasteko eta gizarte honi buelta emateko. Gainera, orai adibidez katalanak kartzeleatu nahi dutela, Puigdemont ezin dela torri, kriston krimen egin omen zuten referendum bat eskatzeagatik. Hauek denak sartu ziren, metrailetak eskuten tiroka parlamentuan, denak antxe makurtu ziren, melado ez ezik, antxe denak ikeatuek, eta hoiei ez zitzaien deus pastu, lau buroi urte batzuk hartzelean, gutxi, eta jazta ez. Eta hoi da hor izan zena, eta hor gertatu zena, baina da, gero zenolako interpretazioak egiten diren, ez? Ikeragarrizko sarraskia izaten altzena, bai, pues hoi izan zen gure Tejero, baina Tejero zen asto bat, eta da asto bat. Eta, baina arazoa ez da hor, arazoa da, horren inguruan filosofi bat antolatu zela, era bat falsua, eta horreia non da heldu diren dena orduko ministro guztiak erratera ez, uste genuen edo engainatu nahi genitzuen, edo zer demonio pastu zen hemen, horrelago estatu golpe bat emateko zen, ez zen aurrera tatera, baina, bueno, Tejero hartan arrazoin dut, bera sartu zen, atrazen behar baino lehenago kalera, eta hor ja, akatsa handi hori gero ezin izan zuten sobre la marcha konpondu, eta hortaz, bueno, baina zenbat laudorio, milaka laudorio erregeari nos salbo, errege mozkorroi pentsatu non ibiliko zen, zeraiko zen, gainera, eske argi zegoen, joder, estatu golpe eman zen, atxoko amarretan, lasterrago, zoztieta, zazpietan edo, iluna zen, eta goizeko 3 orduak arte zen erregea deustez agertuta, bera bari mezen buru lehenengo momentutik behar zuen agertuta, tera, eta, igual da, arla izan zen, horrela izan da, eta horrei egin behar duguna da berriz ere tokatzen zaigu eskertiarrei, salatzea, zer nolako gezurretan, gezurrak ibiltzen dituzten, azken finean gauzak dauden bezala segitzeko, hemendik aitzinet ere, jakinez, gainera, gezurra direla, eta hemen aurrera egiteko, eta hemen bizi duin bat denentzat izateko, lehenengo tresna, da egia esatea, zer gertatu zen, eta salaketak egitea, legezkanpo eta etikazkanpo egiten diren gauzak salatzerak orduan. Gaurko elkarrizketari izena eman beharko genio, izango zen faltsukeria, ez? Bai, faltsukeria. Eta bire, beste gauzatxo bat. Hemen beti erran izan digute, eta hor mundu urtean ibile garen horrendik gehiago, erreligioaren balioa, Jesukristoren balioa, aitezainduaren balioa, ez da izen bat erreligioa, jangoikoaren, ez da izen bat izen. Jangoikoa, kaka. Bai, zerengatik, hor, hemen bezen argudio religiosoik ez da inon harpatzen.
orai Palestina inguru hortan eta Jesu Kristo sortu zela, gero musulmanak, gero gero bertzea, gero judua, gero 50 religio klase hor daude, eta bueno, badirudi hain religiosoa direnak, eta gainera kontutan eduki, zorko religio horien parte handi bat behintzat aldarrikatzen dutela, elkar maitatzea, gero ikusten duzu egoera horrela, eta ikusten duzu batzuk eta bertzek berdineko jarrera dutela. Inolako eragina ez duela beraien praktikan, erreligioak. Baina alata guztiz ere, erreligioak gara ipatzen dugu. Zertaz ez dugu erraten, baina denek eta religioso direnak lehendabizikoak. Ez du dertarako balio, ez du merezire hori gure gizartean sartzea agertzeare, ez palimedu horre gure bizitzan, gure bizimoduan, oina aldaketa bat suposatzen, edo beste praktika batzuk erakusten. Zerengatik, elkar hiltzeko, niri berdintzait hiltzeko musulmana izan, edo kristau izan, edo ez izan izan. Porque berdin-berdina hiltzen naiz, edo hiltzen naute. Osa, religioak orain ez du ekarpenik, ez? Inorrez, bakarrik okerrerako, zerregatik hor batzuk alain izenean, beste batzuk jangoikoen izenean, beste batzuk jabein izenean, beste batzuk Jehovaren izenean, hemen denak dire berdin-berdinak, eta bidezazu sarraskioi 500 hildako ospital batean, eske gerra baditu bere arazoak, pero teorian bere definizio demokratikoak edo, eta hauek ez dute respetatzen ere gerlan, zenbait gauz ez omen dire egiten, normalen egiten dire, baina eske hemen ez da besterik egiten. Etikaren kontrako jarrera txusienak erabiltzen ari dira, eta dena jangoiko desberdinen izenean. Jangoiko hain alguztiduna balin bada, eta goga inbertze maite dugun, eta inbertze otoitzi gortzen diuzkagun non demonio gero praktikan agertzen diren horien ondorioak, horien eraginak. Gaurko elkarrizketa lasaiago amaitzeko, ez hainbeste faltsukeriakin, hitz egin ditugu bi kontutaz dela adinekoen inguruan bada audifonoen prezioen kontua, ez? Nork ordaintzen duen diru hori, nork ez, eta gero badagola azaroren 11an manifestazio handi bat, ez? Ahora 1080 orain gizarte ekimenaren arira. Bai, bueno, pues gertatzen dena, da, hemen ere zenbaitzuk uste dutela, beraiek eskubide guztia dituztela, eta dirua badagoela beraientzako, eta bertzentako berriz deus ez, eta ikusten dugu gero, jubilatuetan gehien bat, zaharren tartean, soldata, edo erretreta oso murritzak badaudela, ez? Eta, eginda mugimendu sozial bat, non gu ere sasoia bezala hor gauden, zer bilatzen dugu? Bilatzen duguna da minimo batzuk, duintasunez bizitzeko minimo batzuk dene behar ditugula, ez? Kalkulua eginda 1080 izan daitekela, igual eskasko ere bada, hoi baino gehiago ere beharko zen, baina, gehien bat minimo batzuk, zerrengatik, inbertze jende badu pensio aski duina, baina bertze haunitz ere badaude, eta milaka eta milaka dire, igual eguneko 100 edo gutixago eguneko 20 ez da izen bat, baina, hoiei minimoi behar ditugu planteatu, hemen gauza bat egiten da, igotzen da eguneko bortza, baina eguneko bortza denentzako, ze pasten da, gero eta desberditasuna handiagoa dela, zerrengatik proportzioare gero eta handiagoa da, ez? Eta horrengatik eskatzen da minimo bat denentzat, eta gero hortik aintzien ikusiko dugu zer egingo dugu, baina hemen eskubide berbera dute jende batzuk eta bertzek, gainera gauz berdina egintare, baina, behar ditugu denak ongi landu, eta denek badute eskubidea, badugu eskubide eta denendako behar dugu egin. Eta hori da planteatzen ari dena, uste dut oso importantea dela, zerrengatik inbertze jende hor partartuko dena, inbertze jende gainera, ez da beraientzako onurak ekarriko ditu zerbait, baina bai da, gizarte bezala ni horren partaide banaiz, betire duitasunezko trozo zati handi bat, nire ganatuko dut, errenetu bakotxa behetago izanen du, baina gehien bat bertze filosofia batekin. Eta bertze aldetik berritzuk eranduzu audifonoena, eske gaurko egunean berti izan da, baina errexago ikusten da lapurretak, trampak, gezurrak nola funtzionatzen dute. Begira zazu, nik erraten badut orai hemen, seguro inork entzulek, ikusleek dautela sinetxiko, baina erraten badut hemen audifono bat balio duela 5.000 euro, 6.000 euro,
eta bertze bat 2.000 euro, bertze bat izan dira subentzionatue 3.000 eurokin, eta hori denak nik erraten ditut publikoki, eta bueno, zerbaitegatik erraten naiz, gia delako zerraten dut, eta lasai gainera, ez? Baina, zertan ari gara dut, ze pasten da hor, zertako gobernuak, zertako hainbertze poliziak ez dute aztertzen ze demonio pasten den hor, ze trampak dauden hor, porque ez da normala hor gertatzen dena. Nik ezagit zer gertatzen den, baina nik usten duten gauza bak, lehenengo gauza da, ez dela normala, hor anormal zerbait badako, ez? Eta, bueno, pues, gainera, hainbertze audifono jartzen ari dira, eta unitzek kejatzen dira, ez dutela deusen zuten, ez dutela hobera egin, eta, bueno, pues, antxen daukatela mesila gainean utzita, ez? Horrelako gauzak ere, bueno, beharko zen podoretik ere aztertu ikusi, eta, bueno, zenbait jende behintzat pres gaude hori egiteko eta gauzoi mugitzeko. Uste dugu, igual, ez da deus gertatuko, zergatik orai arte egiten dena ongi egina dago. Ez dut uste, zergatik emaitzako gerra dira ere dut eta. Baina, bueno, hori ere egin beharko dugu, baina zoritxarrekoa dena da, horrelako gauza gaztertzeko, horrelako gauzetaz kezkatzeko, beti azpikoak, gutxien dugunok, gara mugitzen garenok, ez naski diru pileka daukatenak eta beraien bizimodu aberats bat eskuratzeko aukerarik ez dute behar, badute ja, hortan ere gabiltza eta hortan ere segituko dugu, eta horrek emango baitu bertze aldi betian ere unetetortze garenean, gaiak jorratzeko izateko, zoritxarrez gai gehiegi. Faltsukeriarekin amaitzeko, ez? Agian gutxienez, saiatzeko. Bueno, Patxi, plazer bat izan da, beti bezala, eta hurrengo baten hitz eginen dugu, seguraski gaur jorratu ditugun gaien inguruan, eta hori, plazer bat, beti bezala. Berdin. Hurrengo bate barte. Berdin. Iruñeko azken albisteak entzun ditzagon. Batetik, asteazken honetan irekiko dira ostegun eta ostiral alferrak udal egitarauan azaroan eta abenduan zehar antolatutako 24 jardueretako izen emateak. Programaren xede diren 65 urtetik gorako pertsonek 0,10ean eman dezakete izena. Jarduera bakoitzeko 2,5 euroko prezioarekin. Adinekoen sareetako erakunde batzuen eta erabiltzaile batzuen eskaerari erantzunez, ostegun eta ostiral alferrek nolabaiteko jarraipena izanen dute azaroan eta abenduan, adibidez Gabonetako dekorazio tailer bateko saio bakoitzekin, dantzaliekin, indar erronkekin edo ahotsa hobetzeko moduekin. Programaren helburua da Iruñeko adinekoen autonomia sustatzea eta haien mendekotasuna prebenitzea eta horretarako haientzat interesgarriak diren jarduerak antolatzea, motibatzeko eta aktibatzeko eta ongizatea sustatzeko. Bestetik, Nazio Batuen bandera egun osoan egongo da udaletxeko fatxadan, nazioarteko erakunde horren sorreraren 78. urteurrenean. Lankidetza bidez, nazioarteko bakea eta segurtasuna mantentzeko bokazioa islatzen duen erakunde baten sorrera ospatzen du udalak. Gaur goizean, udaletxearen fatxadan, Europa, Espainia, Nafarroa eta Iruñeko ohiko 4 banderez gain, 5. bandera egonen da, Nazio Batuena. 1947tik nazioek bakea, giza eskubideak eta herri guztien garapena zuzenduko dituen munduko kooperatiboa lortzeko egin duten ahalegin komuna irudikatzen duen entseina urdina da. Banderaren erdian lurraren zati bat proiektatzen da, 5 zirkulu zentrokidean inskribatuta. Eta mapa mundi horren alboetan olibondo adarrez osatutako koro bat dago. Eta amaitzeko Arraiza etxea eta haren inguruan birgaitzeko lanak Arantzadi parkean lehen urratsak eman ditu eraberritzeko eta obra zuzentzeko proiektua idazteko lizitazioarekin. Kontratuak 2 eraikin eta kanpoko espazioak eraberritzea aurre ikusten du. Interes orokorreko erabiletarako, artegoitza edo ostalaritza gune gisa. Kontratuak Arraiza etxea, gonbidatuen etxea eta eraikin horiek hartzen dituen lurzatiaren kanpoko espazioak eraberritzeko proiektua idaztea aurre ikusten du. Arantzadi parkean.
Eskuartzaren bidez, narriadura egoeran dauden eraikinak eta ingurunea birgaitu nahi dira. Interes orokorreko erabiletara bideratzeko. Hala nola, ostalaritza-gune bat beheko solairuan eta erakusketa-gune bat eraikineko solairu goratuetan. Obraren zuzendaritza teknikoak onartutako eraberritze proiektuan oinarrituta egingo den obra kontratuaren esleipenak baldintzatuko ditu. Kaixo eta ongi etorri gaurko bigarren elkarrizketara, oraingoan Fernando Abustegirekin gaude, Baztango alkatearekin. Ongi etorri, Fernando. Eskarmile, gonbidapenagatik. Hitz egin dugu Baztanen dagoen egoitza baten inguruan, ez? Zehazki Francisco Joaquin Iriartekoan, eta zaintza lanak Baztan merkataritza sozietateak kudeatuko du Aztarroren batetik aurrera, berez, teorikoki, egoitza hau, ez? Zein da egoitza honen testu ingurua edo egoera? Bai, ongi erran duzun bezala, teorikoki bai, gero praktikan ikusiko dugu, eta azalduko dugu zer pastiko den, nik ere ezpaitakigu. Bai, Francisco Joaquin Iriarte adinekoen egoitza, edo Baztango zaharretxea, aspaldikoa da, ez? 19. mendetik martxan dago, garai hartan, miserikordia zen, miserikordia bezala funtzionatzen zuen, eta, azken hamarkadetan aspaldidanik dagoeneko Baztango udalak bere gain hartu zuen kudeaketa, ez? Orduan, zaharretxea berez, Baztango udaletxearena da, organismo autonomo bat da, eta udalak kudeatu du denbora haunitzetan, ez? Kontua da, 2009an, hor, zor batzuk pilatuak zeuden, zaharretxean, eta orduko patronatuak erabaki zuen kudeaketa kanporatzea edo externalizatzea, ez? Eta enpresa pribatu baten esku guztia kudeaketa. 2009tik, beraz, Idea Innovación enpresa kudeatzen du zaharretxea, eta dagoeneko 14 urte pasatu dira ordu guzti. Berez, 15 urteko kontratua dute, edo 5 urteka luzapena onartu zen, eta beraz 15 urteko zikloa bete behar zuten. Heldu den urteko ekainean akitzen zitzaien kontratua berez. Kontua da, duela gutxi, patronatuak, kasu honetan, Idearen kontratua etetea erabaki duela, eta urriaren 31an eteteko akordioa hartu zuen aho batez patronatuak, egoitzako patronatuak. Gero, azaroaren batetik aitzinet, zaintza lanak enpresa publikoak kudeaketa bere gain hartzeko. Zertaz orain eta zertaz ez helduen urteko ekainean, ez? 8 hilabete falta dira kontratua akitzeko, eta honitzek galdetuko dute, zergatik ez itxoin, ez? 8 hilabete. Kontua da, aspaldidanik, zaharkitua dago adinekoen egoitza, erran bezala, edizio edo eraikin historikoa 19. mendekoa da, eta gainerako zatiak edo aspaldi egindakoak. Azken obrak duela 40 urte baino gehiago egin ziren. Eta gaur egun, zaharretxea ezagutzen duenak, aski ongi daki, ez dagoela egon beharko lukeen egoera hoberenean, ez? Gabezia honiz ditu, zaharkitua gelditu da, eta berrikuntzak behar ditu. Beraz, aspaldianik udala hortan lanean haitu da, eta duela 2 urte proiektu bat idatzi zen, zaharretxea egokitzeko, berritzeko. Eta, aurten, 2022 bukaeran, erranen dugu, azaroan, uste dut izan zela, Espainiako gobernuak EH Bildurekin egindako akordio bati esker, estatuko aurrekontuak babestearen truke, 4 milioi euroko dirulaguntza erdietsi zuen EH Bilduk, Elizondon dagoen, Francisco Joaquin Iriarte adinekoen egoitza konpontzeko. Edo, konponketako lehenbiziko faserako, 3 fase aurreikusten baitira. Eta 4 milioi euro horiei esker, gehi, Baztango udalak hartutako 2 milioi euroko maileguari esker, lanen lehenbiziko faseari ekinen zaio. Estatu idazkariak sinatutako ebazpenean agertzen da
lehenbiziko faselako lanak 2028ko azarorako bukatu behar direla, bai? Eta lanek 18 hilabeteko iraupena izanen dutenez, biderat eginez, 2024ko apirilean edo hasi beharko dira erreforma lan horiek. Beraz, ideak bere kontratua akitu baino lehenago, ez? Apirilean. Obrak hasi baino lehen, lan handi egiteko dago, izan ere, Nafarroako azken dekretuaren arabera, erresidentziak berriak, 419 plaza edo toki izanen ditu, egoiliarrendako toki, eta gaur egun 158 tokia dago. Bistan da, ez dela denendako lekurik izanen etorkizunean, legeak hala erraten duelako, ez guk txikiago egin nahi dugulako, baizik eta Elizondon ezin delako gaur egun zaharretxe handiagorik egin, eta orduan bistan da leku aldaketa batzuk izan beharko direla. Gaur egun egoitzan dauden hainbat egoiliarrek bertze egoitza batzutara gan beharko dute. Nor gan behar dute, horrek lanketa bat behar du, ez? 140 kasu partikular daude, egoiliarrak, senideak, pertsonei buruz ari gara, ez dira produktuak, eta orduan horrek lanketa sakona eskatzen du, ez? Banan, egoiliarrekin solastatzea, senideekin solastatzea, kasu partikular guztiak aztertzea, eta ikustea, aurreikustea, zeintzuk izan daitezkeen leku aldatzen aldiren pertsona horiek, egoiliar horiek. Horrek gainera, Nafarroko gobernuaren laguntza izanen dugunez, nolabaiteko lan koordinatu handia eskatzen du, izan ere, Nafarroko gobernuak konpromisoa hartu du prozesu honetan laguntzeko, eta egoiliar horiek leku aldatzeko orduan, erreiztasunak jartzeko, ez? Batera edo bertzera leku aldatzeko. Prozesu sakona eta potoloa da, ez? Lan handi da. Eta gu aspaldi, ekainaren 2an, zehazki, bilera bat egin genuen idearekin, eta beraiei eskatu genien, leku aldatze hortan, hasi baino lehen egin beharreko prozesu hori, banakako prozesu hori, has zezan, ez? Ideak, hasieran hitz politak erabili zituen, eta laguntzeko prestutasuna agertu zuen, baino, gero praktikara joaterakoan, ezezko borobila jaso genuen idearen handik, ez? Hasi zen, pixka bat, tangentetik ateratzen, ereien lana etzela erranez, kontratuak ez ziola alakorik, eta hori udalak egin beharko lukeela. Orduan, ikusti egin nuen, ez zegoela prestutasunik enpresaren eskutik, eta denbora gure kontra zijoala, ez? Aste batzuk pasa ziren, beraiek ez zuten lanari ekiten, eta guk pentsatzen genuen denbora funtsezkoa zela, ez? Azkenean, prozesu sakona eta luzea izanen da denboran, eta gauzak ongi egiteko ezin da egun batetik bertzera egin, ez? Erran bezala pertsonei buruz ari gara, eta ez dira edozen lantegitan ekoitzitako produktuak edo kaxak, ez? Persona dira, eta lan handie eta goxotasunez egin beharrekoa dela uste dugu. Orduan, patronatuak erabaki zuen, idearen kontratua etetea, lehen etetea, zaintza lanak enpresa publikoak kudeak eta bere esku hartu, eta egin beharreko prozesu hau, ez, guk lehenbiziko personan egitea, ez? Ez zegoelakoz bermerik, bertzenaz, prozesu hau ongi, edo gutienez, bezain ongi eginen zen. Hortaz, erabaki zuen patronatuak kontratua etetea, eta berez, urriaren 31ko data jarri zen, azaroaren batean enpresa publikoa lanean hasteko. Baina, hori teoria da, eta, ideak ez du ongi hartu gure proposamena, patronatuaren proposamena, negoziazioak izan ziren, kalte ordainak eta adosteko, etzen adostasunik izan, negoziazio, erranden dugu gogorrak izan direla, baina ez da akordiorik izan ere, udalak edo patronatuak kasu honetan kalte ordain bat proposatzen zuen, eta ideak haunitzez ere diru gehiagoko kalte ordaina eskatzen zuen, patronatuaren ustez gehiegizkoa,
Eta hortaz, patronatuak alde bakarreko erabakia hartu zuen. Kontratuak, hortarako, kontratuak ahalbidetzen duelako. 71.601 euroko kalte ordaina adostu zuen patronatuak, eta horrez gain, inbertsioak eta estokean gelditzen diren produktuak ere, hauek zerrendatu ondotik ordaintzea. Ideak 193.000 euroko kalte ordaina eskatzen zuen, beraz, hirukoitza, eta aski argi dago, udalak edo patronatuak ez duela hori bere gain hartuko. Baina gainera, adenda ere, edo bertze kontzeptu batengatik, bertze 327.000 euroko bertze diru poltsa bat eskatzen zuen. Patronatuak, doike, beti ere, gure aholkulari eta abokatuek errandakoaren arabera, hori etzela ala izan behar ustetan, 0 euroko adenda bat proposatu zuen. Eta argi dago, diferentzia handia dagoela 0-tik 327.000 eurora. Ez zegoen akordiorik, orduan alde bakarreko bidea hartu zuen patronatuak. Bideak ez du ongi hartu, doike, eta kasu honetan patronatuaren erabakiaren kontra agertu da. Erresa zen, epaitegitara joatea, azkenean diru kontuak dira, desadostasuna diru kopuruan dago, eta ideak erresa zuen, horrengatik helegitea aurkeztu, eta berak justua dena eskatzea. Baina, uste dugu, asmo txarrez jokatu duela ideak, nolabait ere, kontratu etete hau oztopatzeko helburuarekin. Izan ere, urriaren 16an, aspaldianik prest zeukaten helegite bat aurkeztu dute kautelazko neurriak eskatuz. Kautelazko neurriak eskatu ditu ideak kontratu etete honen kontra. Horrek zer nahi du? Epaileak kautelazko neurriak onartu edo ez erabaki arte, ez dela gauzatuko esku aldatze hori. Hau da, urriaren 31an aurreikusia zegoen kontratua etetea eta biramunean azaroaren batean zaintza lanak enpresa publikoaren kudeaketa aldia hastea, baina orain epaileak erabaki beharko du hala izanen den edo ez. Eta, erran bezala, asmo txarra gure ustez nabarmena da, azken ordura arte itxoin dutelakoz, halakoak eskatzeko, aspaldi eskatzen altzuten, eta gainera uste dugu aspaldi prest duela dokumentu hori, izan ere, 9 hilabete aipatzen ditu. 9 hilabete falta dira kontratua bukatzeko, eta 8 hilabete dira falta direnak. Izan ere, hasieran, irailaren 30erako aurreikusten zen kontratu etetea, baina negoziazioak luzatu zirenez, azkenean 8 hilabete gelditu dira. Eta uste dugu, beraiek dokumentu hau aspaldi prest dutela, eta ez direla gai izan dokumentua eguneratzeko, 9tik 8ra pasatzeko. Hor pista bat dago, eta uste dugu hala dela, Beraz, gure ustez asmo txarrez jokatu du, patronatuaren kontra joanez, baino patronatuaren kontra baino familien kontra egiten du, senideen kontra egiten du, egoilarren kontra, eta orokorrean egoitzaren kontra, Eta baita langileen kontra. Izan ere, langileak ere aipatu behar dira. Handen hortzilarean, erraterako elkarretaratze bat egin zuten, zaharretxeko langileek, publifikazioa orain egitea eskatuz, eta idea Elizondotik kanpora joan dadin eskatuz. Uste dugu, nahiko nabarmena dela, edo erranguratsua bederen, langileek ere ez dutela ideak egoitzan jarraitzea nahi. Ideak izan duen jarrera edo asmo txar hori zerbait berria da edo aurreko urteetan zehar izan duen jarrerarekin bat egiten du? 14 urte pastu dira, ideak kudeaketa hartu zuenetik, eta egia da, azken urteetan bederen, nahiko nabarmena izan da idearen jarrera. Eta uste dut, baztanen, jende haunitzek horren berri baduela, langileekin hasita, Langileak hainbat urtez egon dira, lan hitzarmena ezin berritu, behin eta berriz eskaerak eginagatik, ezin izan zuten berrikuntzarik izan, hainbat urte egon dira berritu gabe, eta azkenean, handen urtean, udalaren bitartekaritzarekin ere, lortu zen, erdietsi zen lan hitzarmena berritzea. Baina,
ederki kostata, hor protesta honiz, greba eguna honiz ere izan ziren, langileen aldetik, eta horrek erakusten du, ez? Bertzetik, azken urteoketan ere egia da, urtez urte, udalari, kasonta patronatuari, kontuak aurkezterakoan ez dela gardentasunik izan, idearen aldetik, eta hor, liskar desente izan dira, eta epaiketak ere bai. Ez bat, ez bi, ez hiru epaiketa izan, urte hauetan, bortz gutxienez izan dira, ideak maiz jo du epaitegietara patronatuaren kontra, eta alde horretik, nabarmendu behar da, epaiketa guztiak galdu dituela ideak. Gehienetan, diru kontuak tarteko, ez? Azkena, duela aste gutxi, sententzia bat argitaratu da, oreka ekonomikoari dagokiona. Ideak oreka ekonomikoa eskatzen zuen, bertze diru poltsa bat eskatzen zuen, ustez izandako galerengatik, eta epaileak, kasu honetan ere, patronatuari, udalari eman dio arrazoina, ez, udalak nahikoa ordaindu duela erranez. Orduan, memoria pixka duenak badaki ideak ez duela beti ongi jokatu baztanen, eta nahiko erranguratsua da langileen jarrera idearekiko, eta egoiliarrena ere bai, izan ere, atzo erroterako egoiliarrekin bilera bat izan genuen zaharretxean. Honekin ere, gardentasunari buruz bertzea aipamen bat. Guk aspaldi, aste batzuk, aipatu genuen ideari, nola beharrezkoa zen, prozesu guzti honen informazioa, bai langilei eta baita egoiliarrei eta beren senidei ematea. Eta, biek elkarren eskutik, batzarrak antolatzea proposatu genuen udaletxetik. Ganben asterako deitua genuen langileekin batzar bat, eta azkenean, beraiek, kautelazko neurriak eskatu dituztela eta ikusi zuten, ez zela beharrezkoa orain batzar hori, berek zioten, ez zela premiazkoa, eta orduan ez zutela parte hartuko. Eta gainera, ez zutela ongi hartuko udaletxeko edo patronatuko kideak zaharretxera joatea, bilera hortara, injerentzia gisa hartuko zutela. Mehatxu hori hartu eta udaleko edo patronatuko kideak ez ginen batzar hortara hurbildu. Baina, aste hontarako ere, bertze bilera bat antolatu nahi genuen senideekin, hori ere, ez zuten ongi ikusi beraiek, eta nola enteratu garen asteburuan, astelenerako beraiek, gure bizkar, guri deus erran gabe, senideak konbokatu zituztela, deitu zituztela asteleneko batzar batera. Hoi jakin eta berehala, ideari jakinarazi genion, doike, patronatuak ere hor egon behar zuela, eta patronatuak ere parte hartuko zuela bilera hortan, eta hala egin genuen, hurbildu ginen, eta guk ere izan genuen aukera, senideei, zer gertatzen ari den, zer gertatuko den informatzeko. Baina, gure bizkar jokatu du, bertze behin ere beren trikimailuak erabili nahirik, eta, uste dut, ez langileak, ez senideak, ez bastandarrak ere oroar, ez direla zozoak, ez? Eta ikusten dela hemen bakotxeak ze interes dituen. Batzuena, eta, legitimoa da, enpresa pribatu bat da, eta etekinak lortu behar ditu, hori ulertzen dugu, baina kasu honetan uste dugu gehiegizkoa dela bere jokaera, ez azkenean, patronatuak kaltetu beharrean, bai langileak, bai senideak, eta baita egoiliarrak ere kaltetzen dituelako, ez? Eta uste dugu hori zela jarrera egokia. Beraz, egoera horrela dela jakinda, esango zenuke horren kontua izan dela edo detonante bat edo aitzaki bat, betik zegoen kaka guztia ateratzeko eta eztan egiteko? Uste dugu, ideari etzaiola gustatu patronatak hartako erabakia, ez? Kontratua etetearena, eta alde batetik normala da, neurri batean, inori etzaio gustatzen, ez? Baina, erran behar da, udalak zertaz hartu den erabaki hori, ez? Ez dugu kapritxoagatik hartu, guretako erreixago izanen zen ekainera arte itxoitea, eta azken hilabete horretan izandako burua usteak eta nolabaitera aurreztea. Ez dugu kapritxoagatik egiten. Eta, gure asmoa ez da ideak akaztea, ez? Eta, ez gara saiatu hortan. Bertzenaz, alfombra ere
goratzen altzen, edo trapuzekinak atera, eta hori ez da izan udalaren jarrera, ez. Orduan, ulertzen dugu, beraiek kontenez egotea, baino, berek ere uste dut ulertu behar dutela, zer dagoen jokoan, hainbertzetan diote, egoiliarrak, langileak, erresidentzia dela, gehien inporta zaiena, eta, bueno, ala baldin bada, erresa zuten, ez? Alde batera egin, eta, hurrengora arte erranez, agurtzea. Eta kasu honetan, ez dakit, ez? No pasaran, dirudi ari dela mezu horrekin, ez? Edo, ez gaituzte hemendik mugituko, edo erranez, ez? Uste dugu ez dagokiola, hori egoera honi, eta, bueno, guk bertze behin ere eskatzen diogu, alde batera egin dezatela, eta dagoeneko beren denbora agortu dela, orain bertze bati dagokiola, eta, bueno, izan ditzatela zorte hon bertze proiektuetan, baina hemengo epea agortu zaiela eta utz gaitzatela. Zergatik erabaki zuen patronatuak egoitza enpresa publiko baten esku uztea? Bueno, gu EH Bilduko hautetsiak gara, ez? Kasu honetan ni, eta guk maiatzeko hauteskundeetan ere erranak ginoen, eta aspaldidanik ere EH Bilduk beti izan dut jarrera hori, ez? Berriz ere, zerbitzu publikoa zaharretxera itzultzea, izan ere, 2009 arte publikoa izan da kudeaketa, ez? Eta 2009an enpresa pribatu enten esku utzi da. Azken urte haunitzetan, EH Bildu 2011tik dago alkatetzan, udaletxean, eta urtez urte zerbitzu publikoaren aldeko jarrera erakutsi du, ez bakarrik adinekoen egoitza, baita bertzelakoetan ere, erratelako, garbiketa enpresa publikoa sortu du, Lixura, haur eskola ere subrogatu du Lixura enpresa publikoak, Giltxaurdi kirol instalazioak ere Giltxaurdi enpresa publikoak kudeatzen ditu, eta orain, iaz, zaintza lanak baztan izeneko enpresa publikoa sortu zuen, etorkizunean zaharretxea kudeatzeko. Eta, bueno, aspaldiko asmoa zen, eta helduen ekainean gauzatzeko asmoa zagon, baina horren bezala, obrak dena itzinatu du, eta hortaz hartu dugu erabaki hori. Azken finean, zerbitzu publikoetan sinesten dugulako, uste dugulako hori dela egoera edo modu berena, gauzak kudeatzeko, eta are gehiago, zaintzaren alorrean. Nafarroan, enpresa pribatua unitz daude, zaharren egoitzetan, eta uste dugu, zaintza sektoretik dirua irabazteko etekinak lortzeko ekuazio hori kendu behar dela. Denok dakigu zertarako diren enpresa pribatuak, ez? Irabazteko asmoa dute. Uste dugu, eta hori legitimoa da, noski, enpresak beharrezkoak dire, ez? Baina uste dugu, zaintzaren sektorea are gehiago publifikatu behar dela. Gure adinekoak daude zaharretxean, gure gurasoa, gure aitatxia, amatxia, gehien maite ditugun persona dira. Ez aldute zerbait hobea merezi, ez aldute hoberena merezi, nik uste dut baietz. Eta orduan, zuk zaintza sektorean irabazteko asmoa sartzen baduzu ekuazioan, etekinak lortu behar dituzu. Etekinak lortzeko bi modu daude. Sarrerak igotzea, horrek gara nahi du, kobratzen diren tarifak, ez? Kasu honetan egoiliarren kobratzen zaien tarifak igo behar direla, eta hori ere, badakigu, ze garestiak diren zaharretxeak, ez? Eta hori ezin bada, gastuak txikitu behar dituzu. Gastuak txikitzeko modua uniz daude, baina errexena langileengan eragitea da. Hau da, langileen baldintziak jaustea, eta ondorioz, langileen ordaindu beharrekoa jaustea. Edo, bertze gise, janariarekin ere, izan dira, hemen ere, azken 14 urteoketan, kezkak ez, janarian, etzela, behar bezain bertze, inbertitzen. Murrizketa horiek egiten baituzu, etekinak handitzen dira, ez? Orduan, uste dugu, kasu honetan, adinekoengan, ez dela halako esperimenturik egin behar, ez? Irabazi asmo hori kendu behar dela, eta orduan, egiazko, zerbitzua, zaintza zerbitzua eskaini behar dela, edo gutxienez ahalik eta hoberena. Orduan, momentu honetan, epaiaren erantzunaren zain zaudete?
Bai, bueno, zehazki, momentu enten, oraindik ez dugu notifikazio jakinarazpen ofizialik jaso epaitegitik. Dagoeneko helegitea, bai emailez, bidali digula enpresak, erranez, hau da aurkeztu duguna, baina oraindik jakinarazpen ofizialik ez dugu jaso epaitegitik. Aste bat pasatu da, eta oraindik ez dugu jaso. Orduan, gu ja helegitea prest dugu, eta jakinarazpen ofiziala jaso bezain fite, epaitegian gure helegitea aurkeztuko dugu. Berez, epaileak 5 eguneko epea omen du erantzun bat emateko. Hoi berez, edo teorian. Gero badakigu, epaitegietan, gauzak luzatzen direla, eta 5 egun izan beharrean, agian 15 dira. Ez dakigu, ez dago gure esku. Baina espero dugu, behin jakinarazpen ofiziala jaso, eta segidan aurkeztuko dugu helegitea, hortik gutxira, beraz, azaroaren bata baino lehen, seguro, ez da izanen, edo seguraski, nik ere, izan daiteke, baina ez dugu espero. Baina, espero dugu, azaroa hasieran, azara herrialderako erantzun bat izatea, eta gainera erantzuna guretako eta zaharretxeranako positiboa izatea. Hau da, kartelazko neurriak ez dituela onartuko epaitegiak, horrek erran nahi du kontratua eten eginen dela, eta zaintza lanak baztan enpresa publikoa kudeatzen hasiko dela. Osa, badituzue esperantzia onak, ez? Bai, gure aholkulari eta abokatuek aztertu dute dena, ez? Gu baino hobe ezagutzen dute eremu hori, eta beraiek baikorrak dira. Eta, beren baikortasuna gure egiten dugu, eta gainera hori da uste dut behar duguna, ez? Etxipena alde batera utzi, eta baikortasunez aintzinez behiretu. Eta nora bidaliko dituzue soberan dauden egoiliar horiek? Ikusi behar da. Hori berez, ekainean hasi beharreko prozesua zen, eta ja, 4 hilabeteko gibelapena dugu, ez? Hortaz hartu dugu, ez ezagunatzen du, hortaz hartu dugu kontratua eteteko erabakia, ez? Hau uste egin nuen, lehenago egin behar zela, banan eta mantxo, familiekin eta egoiliarrekin solastatuz, eta Nafarroko gobernua ere pixkat gure zain dago, ez? Non birkokatu daitezkeen ikusteko eta lanketa hori egiteko. Ezin dugu jakin, azkenean, gaur egun 140 bat egoiliar daude, Francisco Joaquin Iriarte adinekoen egoitzan, erdi baino gutxiago dira baztangoak, 323 dira baztangoak, eta eskualdekoak 430 goitik. Baina, gero, Iruñerriko jendea honiz dago, Leitza, Lekunberri, Sakana aldekoak, ez? Nafarroako leku haunitzetako jendea dago hemen, baztanen, orduan ezin da erran zein mugituko dugun eta nora, ez? Banan egin beharreko lanketa bat da, izan ere, bakotxeak historia bat du, gibelean, ez? Eta dena ongi aztertu behar da, familiekin solastuz eta egoiliarrekin solastuz, eta baita Nafarroko gobernuarekin ere, berak lagunduko baitigu birkokatzen prozesu hortan. Oso ongi Fernando, espero ezagun epaiaren erantzuna goiz izatea eta zuen alde izatea, plazer bat izan da, eta zorte hon prozesu luze honetan, obretan eta guztiarekin. Esker mila honitz, bai. Ni esker. Aio. Aio. Mila esker beste egun batez hemen gurekin egoteagatik eta beti bezala bihar elkarrizketa berriekin eta eduki berriarekin hemen egonen gara. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.